Arratsalde on guztioi. Buenas tardes, boas tardes, good evening. Lehenengo eta behin egin beharko nuke hoi bezalaxe hemen aurrean zaudeten agintari guztiok agurtu. Beraz, hala egiten dut, hala agurtzen zaituztet, besteak beste Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia present zaudetelako, Bilboko udala present dauelako, eta gaur present espaldin badaude ere bestelako agintariak, Gipuzkoako Foru Aldundia, Arabako Foru Aldundia, Nafarroko Gobernua eta Iparraldeko Euskararen Erakunde Publikoa zein hirigune elkarteak laguntzaile izan direlako eta laguntzaile direlako proiektu hau, egitasmo hau aurrera atera ahal izateko. Ikusten duzuenez, dialektologiak indarra handia dauka. Nola ez, zuekin batera Xabier Egibar eta Laboral Kutxaren ekipoa ere hemen dugu, eskerrak, benetan, aurkezpen bat egiten dugun bakotxean esaten dizuet, eskerrak ez bakarrik laguntzearen espada zuen eroapena, zuen egoarria, santo Job baino gehiagokoa izan delako. Bai, santo diot ze Jobek sekulako pazientzia izan zuelako. Eta guk ere pazientzia izan dugu. 20 urtetan ibili gara gauza batzen, elementuak eta osagaiak batzen, eta egun nik esango nuke errealitate berri baterako pausua eman dugula. Ikusi dugunean, malako, so egite nahiko azalekoa izan bada ere, bestelako astirik etzegoen, benetan buruan izan dudana izan da zenbat urte, zenbat neke, zenbat lor, zenbat pausu eman behar izan dira hau gaur hemen daukaguna aurrera atera ahal izateko. Zuetariko baten batek esan dezake eta merezi izan du, nire ustez bai, eta mereziko du, hori gure eskuetan dago eta eginkizun dago. Merezi izan du alde batetik lortu dugulako nik esango nuke euskaltzaindiak eta euskaltzaindiari eskatu behar zaion akademikotasun hori bermatzea. Akademikotasuna, zientifikotasuna, dialektologiaren ikuspegitik atlas bat izatea euskararentzako beste inguruko hizkuntza guztientzat balio bestekoa dena, eta esango nuke lortzen ari garela eta lortu beharko nuke are gehiago. Hor bildu den jakituria ezagupidea gizarteratzea, jendearen eskuetan jartzea. Hor izango ditugu aditu eta bereizlariak materialak aurkituko dituztenak. Hor dugu baita ere jende arrunta, urreratuko dena ona eta ikusiko duena euskararen barietateak hor daudela. Eta nik hor azpimarratu nahiko nuke euskararen barietateak ikusi behar direla, baina ez entomologo batek ikusiko lituzken modu berean. Ez, ikusi behar duguna da, baritate horietan dauela euskararen aberastasuna eta euskararen batasuna. Guk hala ulertzen dugu dialektologia. Gure dialektologia eta nik esango nuke dialektologiarekin batera gu eta gure aurretiaz azkeneko 100 urtetan euskaltzaindian honetan ari direnak beti hala ulertu izan dugula. Euskalkiek aberastu egiten dutela euskararen estandarizazioa. Euskararen estandarizazioak iturriak ditu euskalkietan, eta euskalkiak agortzen baldin badira, euskara batuaren estandarizazio hori ere nik uste kaltetua izango dela. Euskara batuari beti egotzi izan zaio falta duela kolorea, falta duela zaporea, falta duela bizitasuna. Bizitasuna hemen dago eta bizitasuna gure artean egin behar dugu eta euskara batuarentzat sortu behar dugun bizitasun gustu hori, gatzpiper hori lortu behar dugu hain zuzen ere honen bitartez. Beraz, betoz, oraingo materialak, nik esango nuke hau eta hiztegiak izan direla euskaltzaindiak Euskal Herri mailan izan dituen eta dituen programarik nagusienak, nabarmenenak, euskara bera bere osotasunean hartzen dutenak, eta bide horretatik abiatuta esango nuke horretan datza da, horretan dagoela honen garrantzia. Ez naiz gehiago luzatuko.
Jarraituko dugu proiektu honekin, bihar eta etzi nik uste aukera eta parada ezin hobea daukagula kontrastatzeko guk hemen egiten dugun lana eta kanpoan egiten den lan hori, erkatzeko eta nola ez, beraiengandik ikasteko. Eta langintza horretan, eta lankidetza horretan, beharrezko izango da, eta berriro diot, beti ere, Euskaltzaindian lantzen duguna gizartearen zerbitzuan jartzea, gizartearen nolabaiteko eskumenean, eta gizarteari eskaintzea gizartearengandik jasotzen duguna. Guk ez dugu gauza handirik asmatzen, guk egiten duguna da bildu, sailkatu, mailakatu, modu zientifiko eta akademiko batean, eta gero gizarteari ere berriro ekarri. Y eso es lo que tengo que decir, no mucho más. Cultivamos la dialectología en un proyecto importante para la historia de Euskaltzaindia. Llevamos 100 años, pero esto de decir que llevamos 100 años parece que es una eternidad. No, llevamos 100 años trabajándonos, moviéndonos, con mejores y peores épocas. También suelo decir en estas ocasiones que no solo celebramos el primer centenario de Euskaltzaindia, celebramos el comienzo del segundo centenario de Euskaltzaindia. Y, por lo tanto, dado mi optimismo vital, se me ha olvidado saludar a los académicos de número y a los académicos correspondientes y a los de honor que andáis por aquí, pero os dais por saludados, pues no voy a hacer nada más que repetir eso que hace 100 años Azcue y su, iba a decir cuadrilla, pero no sé en el Atlas cómo vendrá eso, Azcue y su grupo, Azcue y los primeros, aquellos 12 primeros apóstoles de la lengua, pues inventaron o establecieron como lema director de la actividad de Euskaltzaindia. Ekin eta jarrai. Trabajar y perseverar. Muchas gracias.